Berriro kalera ateratzen gara, ozen eta argi esan nahi dugulako, beste behin ere eskubidea dugula eraso sexistari gabeko festetan gozatzeko. Gaur plaza hau okupatzen dugu San Ferminetan izandako intentsitate handiko eraso bat eta batzuk intentsitate txikitkoen berri izan dugulako. Baina badakigu askoz gehiago izan direla. Emakumeon aurkako sexu indarkeria jaigunetan gertatzen dela salatu nahi dugu. Baina egunero gertatzen zaigun zerbait da. Gure etxetan, lanetan, eskoletan, taldeetan, gure aizaldi lekuetan. Emakumeok San Ferminak nahi dugun moduan gozatzeko eskubidea dugu. Indarkeriari gabeko bizitza bizitzeko eskubidea dugun bezala. Zuk egiten duzun moduan egin nahi dugu. Bildurri gabe, epairi gabe, mugari gabe, aske izan nahi dugu. Horrela ekin nahi diogu jaiari eta gainera horretarako eskubidea dugu. Ez zaitugu erasotzen, ez zaitugu epaitzen, bizitzen usten zaitugu. Ikasi zuk ere horrela jokatzen, edo bestela etxean geratu. Aurre egingo dizuegu eta eraso matxista orori erantzungo diegu. Administrazio publikoi baliabide espezializatuak eta behar adinako arrekontuak eskatzen dizkiegu. Emakumeei laguntzeko eta zerbitzua emateko. Borrokan jarraituko dugu, atsedenik gabe, biztanleriari erdia garelako, zaintza sistema alde egiten dugunok gu garelako, ekoizten eta ugaltzen dugunok gu garelako, eta epaituak, bortxatuak, gutxieziak, gutxi ordainduak, jazartuak eta esplotatuak izatez nekatuta gauden arren ez diogu borrokari utziko. Beste behin ere, mugimendu feminista, herri mugimendu eta herritarrak elkartu gara indarkeria matxistarik ez dugulako onartuko argi usteko. Borrokan jarraituko dugu libre izan arte. Gora borroka feminista!